esparru heteronormatiba ez den esparru bat, non biltzen garen filosofia anitzekin askotan. Feminismo anitzak, gorputz anitzak, autogestioan oinarrituta. Duguna, onartzen ez bada, errea. Dela 2 edo 3 urte, justo tabakoaren kontrako legea agertu zenean, hasi ginen horretaz hitz egiten, eta esan genuen, leku bat behar genuela, elkartzeko, erratzeko, eta horrela hasi zen pintakeri moduan, baina azkenean ikusi genuen Gasteizen leku bat behar genuela guri interesatzen zaizkigun gaietaz hitz egiteko. Politika LGTBQ-taz, feminismoaz, genero heteronormatiboak ez diren gauzetaz, eta ikusten genuen Gasteizen bazeudela lokal asko, baina ez dituztela gai horretaz asko hitz egiten. Lokalaren helburua da hori, izatea espazio bat, gai horretaz hitz egiten den leku bat edo hitz egiteko, edo gai horiei buelta bat emateko, bai hitzaldiekin, bai pelikulekin, zineforonekin, bai antzerlanekin edo horrelako... Bai, festekin ere. Festekin ere bai. Oin 30 sozia gaude, eta gero daude talde bat 7-20, dela feminista eta goieren talde bat, gero antzerki talde bat, Aldikadea, eta Deabua bilakatzen dela emakumea, eta gero gizonak jaten dituena, edo horrelako zerbait. Mitologiako figura bat. Eta segun eta ze kulturetan esan nahi desberdinatu, baina azkenean bai da emakume boteretsu bat. Beste mundu bat posiblea bada, gizakirik. Hori, saiatuko gara hilabetero hitzaldi bat egiten. Maiatzaren 17 denez, egingo dugu aste bat pelikulekin, kontoekin, eta gero etorriko da ere saiatuko gara ekartzen Nak Scratch komik egilea, bullying homofobikoari ere buruzko hitzaldi bat egingo dugu, eta gero ekainean etorriko dira Gerard Koliplanas eta Itxon. Baina ez gai hauekin, ez askorekin, ez feminismoarekin ere bai, hor sortu dituzte berdintasuneko areak, baina zenbat geratzen den, nola bideratzen duten, eta eroian... Nola dagoen antolatuta ere udaletxean, berez lehen basuen departamentu, berdintasun departamentua zegoen, baina orain sartu dute kulturaren barruan edo festen barruan, dela departamentu, eta horrek ematen dizu ideia bat, nolako politikara ere eramaten duten. Adibidez, LGTBQ gaiarekin, oin dela ez dakiz zenbat udaletxeak ez duela ekaineko 28ko mania ez proposatzen, ez egiten, ez dute zer egiten gai horren inguruan. Ez dakit, segurazki beste gai askorekin azkenean onartu behar dugu zenolako hirian edo sozietatean bizi garen, eta, ez dakit jendeak asko egiten duen edo gai honetan hauekin ez dakit sensibilitate asko dagoen. Gasteiz da nahiko ciudad escaparate, eta arduan nik uste dut jendearen jarrera dela guztia lortuta dagoela, baina feminismo aldetik, ja duzue hor departamentu bat, ja egina dago, gero LGTBQ politiken aldetik ere, eskonioan zarete, eta horrekin ematen du... Orduan nik uste dut jendeak usten duela, gauza hauek ere ez direla borrokatzeko. Batzutan egiten ditugunean igual manifak edo horrela, jarrera ikusten duzuna dela ja pasatzen baduzu
muga, Bai, lo políticamente correcto, ja horretan ja gaineak ez du oso ondartzen, eta azkenean, pixka zirikatzea edo, ez, gauzak aldatzeko edo, bai, saiatzen gara pixkate horretan.